Ze dieta jartzi zuzenek prestatzizkizu dietak eta nola zuk prestatzituzu, etxean prestatzizkizu edo? Ez, bueno, dekote, segun eta ze entramentu eukin hastian, dekote nutrizionista bat, bialtzen dut dala entrenatzailea bialitako entramendua, da gero berak segun ze entramentu eukin, bialtzen dut ze jan bihar doan. Osa, horren arira, ikudeatzen dezu ze jan. Horia. Eta igual aurreko egunean, rekuperazio janak, eta bai, horia, igual entramentu gogorren eta, arroza, pasta... Lehenuo, hoi lehenuo. Bai, aurreko egunean, o nola esatezu? Segun eta eguneko ze momentu egiten duzun entramendua. Igual, goizien egin behar badozu, igual aurreko egunien bai sartu behar dozu gai hau. Arratzalen egiten bozu, igual gozariak inda bazkariak inbe nahikua. Nahikua da. Vale, eta hor ze jartzeizu, esan dezu bezala hidrato asko, eta arroza, pasta eta hori, eta gero proteina aldetikan eta barazkik eta danetik, janbiarko zu pizkat, ez da? Bai, hori, bai. Batez be hori, esan dakua. Arroza, patata gozia behazko, boniatu eta gero barazkiak eta proteina eta hola, garbi. Eta dana pixatuta eta hola, o nola egiten dezu? Bueno. Razioiek nola prestatzen dituzu? Karbohidratuak eta normalien bai. Bai, eh? Bai, karbohidratuak eta normalien bai pixatzen duguz. Karo, pasagabi biltzeko, ez da? Horia, azkenien... Eta adidez, xerra o jaskua eta holakoak nahi aina? Ez, hori ere bai pixauta? Bueno, pasau barik. Pasau barik, azkenien pare bat barrazino normal bat. Pare batekin edo, pare bate petxuakin edo hola, nahikua. Nahikua. Biru, bai. Vale. Baina zintzela arrotu alegia, ez da? Arrotu, bai. Eta adibidez babarruna jati dituzunen sakramentuak eta pixatuta, o txoixua eta irugilarra eta odoltik eta gutxi. Odoloste esatizun bezala, eh? Babarrunik bez do jaten. Babarruna jan ere ez? Zergatikan? Lekalerik ez do jaten, lekalerik. Ez zizu gomendatzen, o ez testuzu jaten, o zergatikan? Ez, dietatik kanpo, igual, korrika iteko eta esaten da igual, gasak eta... Uzker gehiagi? Abiadura, mangoik bai pixkat igual, ez? Ai, ama.